jartzen eginean egunean, bate esan zigun, zeate argola jartzen, auskalo ze argola klase dian, hemen zahar ondoak garri jarria. Eta esan nion, behirak etxea eta zahar ondoak ditut, eta ikustik, lehenengoa ijangoek, lehenengo urtean, harrituta ginean, hemen auzokoak, komentatzen gendu, ara, loretan, aurten begira, San Juan Sagarrak, ja dozena bat ale ditu. Ia, lehenengo etortzean, da ematen joten neone propillo. Auzokok danak edo begiratzen dugu, errepatzen dugu, jo, badatozte, loretan daude, hoxe begiratzen. Eta, hombre, makil bat muitu inda, pixka zuzen du, horrelako gauz txiki horiek. Ezer gabe baino asko zobiagoa dela, zahar ondoak, auzokoak izango ja, eta auzokoak hartuko ditugu eta aprobetxatuko ditugu. Eta horrelako gauzak, ondo etortzea, etxe aurrian arbolak bi klase daude. Ezer ematestuenak eta amateuenak. Auzo guztia egin, udaletxeari gehien bat, udaletxea ditu tarren jardinek eta olako zahar ondo jarri, eta aprobetxatzeak agendia. Badakizu ezin diezuen, deitu Kristina Enea, eta jarrizet ez da harremanetan beste jartzeko.